Zuztarretatik oinez, Arakaldo, herri txiki handia, Ibarretxe, Elexalde, Madariaga, Kukutza. Arakaldo, Arratia Nerbioi eskualdean dago. Nerbioi ibaiaren urak Bizkaian sartzen diran lurretan. Bizkaia eta Araba arteko mugan. Arrankudiaga, Orozko eta Laudio ditu albo herriak. Arakaldo gizaldietan, Arrankudiagako auzoa izan da, harik eta 19. mendean udalerri bihurtu zan arte. Zabaleran, Bizkaiko herririk txikienetarikoa, 3 kilometroko eskubarruan sartzen da. Eta biztanleriari jagokonez, azken hamarkadetan etxe berri asko egin eta bikoiztu dan arren, bizilagun gitxien dituan udalerria da. 3 arrakala luzek zeharkatzen dabe Arakaldo. Nerbioi ibaiak, trenbideak edo bertakoen erara esanda ferriak eta autobidea. Azken honek eragin itzela izan eban inguruko paisajean, herria erdibitu ebalako. Nekazaritza izan zan herri honetako jardunik nagusiena. Garia, artoa, barazkiak eta fruta ugari batzen ziran baserrietan. Baina industriagintzea Arrankudiagara eta Arakaldora bertara heldu zanean, nekazaritza bizimodua asko aldatu zan. Baserriko lanak alde batera itxi eta saripeko industria lanari ekin eutzien arakaldarrek. Gainera, 70eko hamarkadan, autopista lanak hasi ziranetik, landasolo asko galdu ziran. Halan dabe, itxura baten nekazaritza giroa mantentzen dan arren, ez da aidarik edo aharrerik entzuten, eta gitxiago behinolako gurdien txirrinkak irrinkarik. Arakaldoko sarreran hasiko dugu gure ibilbidea. Hemen, foralen kuartela esaten deutzena dago. Jatorriz, Bizkaiko Foru Aldundiaren miñoien kuartela zalako. Eraikin militar ikusgarria da, gaztelu itxurakoa. Gaur egun, barriztatze eta sendotze lan itzelak eginda gero, Errekagain hotela ezarri da bertan. 1843. urte inguruan, Arantzazu erreka aldean, arakaldarrek polboraz beteriko enbor bat lehertu zoeben, Baldomero Espartero hiltzeko asmotan. Eraso horri erantzunez, Esparterok herria kiskaltzeko agindua emon eban eta eleiza eta beste etxe bi izan ezik, gainerako guztiak erre egin ebazan. Ibaiaren albotik aurrera eginda, Ugarritza islaren parean, Usilarrako zubira helduko gara. Hauxe da herrira sartzeko bide bakarra. Errege bidea bertotik pasetan zan lehen. Nerbioi zeharkatu eta trenaren geltokia ikusiko dugu aurrez aurre. Ezkerretara egin behar dugu orain, ferrilaren ondo-ondotxutik. Bidean, landak ixteko erabiltzen diran taketak ikusiko ditugu bakotxak bere harria ganean dauala. Bitxia ez da? Ibilian, ibilian goaz kantutik kontura. Ai hori begi ederra iruditzen zaite perra, gauza hoberikan zer da. Eta konturatu barik, Eperretxe baserrira heldu gara. Lehen, eperrena be hementxe egoan, baina zoritxarrez aspaldian ez dau eperrak abiarik egin hemen. Zarateak dinosku, autobidearen parean gagozala. Bere azpitik pasau eta trenbide bazterrean dagoan Ibarretxe auzora helduko gara. 3 etxe dagoz hemen, euren artean Ibarretxe edo Iberze jauregia. 1791ko eraikin ederra da, Zaldikaran familiarena. Baina ikusten dozuenez, hutsik dago. Tximiniatik gora ez doa kerik. Orain, arditegia baino ez da. Gaueko ordu bat baino bakarrago dago. Zelango lastimea, ez da? Hemendik, Santa Marina eleizea ikusten da. Arantza jarraituko dugu orain. Etorri garan lekutik itzuli Tuneletik pasau eta ezkerretara eginda, Aldasgoratxuan Elexaldera helduko gara. Hauxe da Arakaldoko bihotza, herriko plazea. Bertan dago Santa Marine eleizea, xumea, apala, eleizate txiki bati jagokona, baina ederra. Ikusi duzue zelango kanpantorrea daukan? Berau da asko gogoa betetzeko. Torrea, eleizea baino berriagoa da, karlistadetan harrotu egin eben eta. Harrizko hormak ditu, ertzak ostera harlanduzkoak dira. Iparraldeko hormeari deutzola sakristia dago eta jarraian kanposantua. Bestaldean, eleizpeak hartzen dau eraikuntza osoa, aldenik alden harrizko jesarlekua daukala. Zorua errekarriz egindakoa da. Eleizpeko baztertxu baten harrizko mahaia dago. Auzotarrak herriko arazo edo zereginei buruz eztabaidatzeko eleizpean batzen ziran denporaren lekuko. Eleiz ostean Santa Cruz baserria dago, eta alboan udaletxea. Gernikako arbolearen ezkurretik sortutako aretx ederra aurrean dauala. Udaletxearen beko aldean, lehen eskolea egoan eta erdiko solairuan maistraetxea. Ondoan dago bolalekua. Esanguratsua da elizearen eta udaletxearen ondoan egotea. Bola jokoa zabal ibili izan inguru honetan, ia herri bakotxean bolaleku bat egoan. Gizonezkoen jolasa zan batez be. Domeketan egiten eben. Azken urteotan ustelera joan da bolea. Halanda guzti be, jaietan, zapatu domekaz antolatzen dabe txapelketa moduko bat eta eskualdeko jokalariek parte hartzen dabe. Dabilen bolea ondo dabil txorra egin arte, txirlorik jo ez arren. Plazan dago Errekatxu udal txokoa be. Gaur egun berau da Arakaldarren bilgunea. Herriko edonork eskatu lei zer edo ha ospatzeko. Herriko jaiak uztailaren 18an dira, Santa Marine egunean. Lehen jaietan konbidadutzea egiten zan eta familiako guztiak batzen ziran. Nebarrebak, izeko osabak, lobak. Orain beste era bateko ospakizunak egiten dabez. Umeentzako jokoak, herri kirolak, kontzertuak. Frontoiaren ezkerraldean dagoan bidetik egingo dugu gorantz. Umeentzako jolas parkearen ondoan, jauregiko baserria dago, Jauriko Arakaldarren esanetan. Orain ez da inor bizi, jauregia izan arren. Eskumatara eginda, Madariaga auzora helduko gara. Etxe taldetsua dago hemen, zein baino zein ederrago, polito-polito zainduta. Madariaga, Gotxikoa eta Hamarren etxe baserriak dagoz bertan besteak beste. Oikonimo edo etxe izen horrek adierazten deuskunez, seguruenik etxe horretan zergak kobrauko ziran. Eta zergatzat, orduan, batzen zanaren hamarrena kentzen zan, bai dirutan, bai generotan, artoa zein garia. Madariagari joten dago Iturriaga auzoa, baita Iturriaga baserria be, eta arean aurreratxuago, Iturriaga goikoa eta Iturriaga goikoa albokoa baserri eder eta dotoreak. Bere ondotik doan bideari jarraituta helduko gara Iturrigorrira. Zergatik ete dauka izen hori? Ba, hemen, iturri zaharretik datorrelako ur barria, burdin harri artetik igarotzean gorri-gorri egina. Horregaitik, edateko uretan Iturrigorrira etorten ziran potixea eskuan dala. Aurrera eginda, Kukutzara edo Kastillora helduko gara. Mendi tontorrean, armada karlistak eukan gotorlekuaren aztarnak dagoz. Horregaitik dauko Castillo ez izena. Ikurriña handi bat dago bertan, lau haizeen aginduetara. Ikusten dozuenez, ikuspegi ederra dago hemendik, bai herriarena, bai albo herriena. Honaino gure ibilbidea, ibaiaren bazterrean hasi eta mendi puntan amaitu dugu. Arakaldo, handia bere txikitasunean.